Bueno, egun on guztioi, ongi etorri eta eskerrik asko gaurkoan deialdiari erantzuteagatik. Bueno, esan bezala gaurkoan San Sebastian egunaren bueltan izango ditugun jardueren eta ekintzen berri emango dizuegu eta zehazki lau izango dira azaldu edo azpimarratuko ditugun ekintzak edo jarduerak. Orden kronologikoa jarraituz, lehena izango da Udal Txistulari taldearen kontzertua igande honetan. Bigarrena, hiritar merezimenduaren dominak eta aurrezko danborraren entrega egitea. Haur danborra da urtarrilaren 20an eta guztioi dei egiten dizuegu ere, urtarrilaren 20 horretan, etxeko balkoiak eta leihoak apaintzeko. Horiek izango dira, oro har, San Sebastian egunaren bueltan izango ditugun jarduerak. Lo dicho, hoy os hemos convocado para daros a conocer las actividades que hemos programado de cara al día de San Sebastián y siguiendo el orden cronológico van a ser principalmente cuatro. La primera será el concierto de la banda municipal de Txistularis. La siguiente será la entrega de las medallas al mérito ciudadano y el tambor de oro, la tamborrada infantil el 20 de enero y también el hacer un llamamiento a que el propio 20 de enero también se decoren o se saque la bandera de la ciudad a los balcones y a las ventanas. Hala ere, banan-banan azaldu baino lehen, bai gustatuko litzaidake, testuingurua edo erabaki hauek hartu izanaren, arrazoi batzuk edo ematea edo azpimarratzea. Guk argi geneukan, ja data hauetan, ezin genuela San Sebastian eguna merezi zuen bezala ospatu, egoerak horrela ez zuelako baimentzen, eta gainera, data hauetan ere, San Sebastian egunean ere, geure errekonozimendua, geure eskertza eta merezimendu guztia aitortu behar genien osasun arloan lan da lan atsedenik hartu gabe dauden pertsona guztiei. Bestalde, gogoratuko duzue, irailaren bukaeran, urri hasieran, udalak festak egiten eta jartzen dituen eragile guztiekin erabakia hartu zuela berriz ere neguko ospakizunak antolatzen hasteko, baino argi geneukan ere, jakina, osasun garapenaren buelta horretan edo osasun garapenaren eboluzioa, baldintzatu egingo zuela, festa hauek egitea, ospatzea edo ez. Eta tamalez, hala izan da. Baina, ikusi duzuen bezala, azkeneko hilabetetan, azkeneko asteetan erronkaz erronka joan gara. Beti izan da gure lehen premisa, gure lehen hipotesia festak topera ospatzea, ahal izan dugun guztia salbatzea, aukera guztiak estudiatzea, aztertzea eta agortzea. Eta halaxe izan da, eta azkeneko asteetan abenduan hartutako erabakiak zein errege kabalgatarekin egindakoa, horren adibide txukuna dira. Horregatik guztiagatik, aurten San Sebastian egunean ez dugu izango ez Donostiako banderaren izada, ez dugu izango ezta ere harria da, eta ez dugu izango, hain maitatua dugun alderdi ederreko, haur danborradaren irudi koloretsu hori ere. Ez ditugu horiek ospatuko, baina egongo dira jarduera ekintza batzuk San Sebastian eguna izango dela eta egun handia izango dela gogoraraziko diguten hainbat gauza, hainbat gauzatxo. Eta orokorrean, aurten protagonismoa haurrei emango diegu, haiek izango dira San Sebastian egunean protagonista eta pentsatzen dugu euren poza izango dala geure poza eta euren ilusioa izango dala, guztion ilusioa. Eta honek, lagunduko digu, pixkat ere, egunera ekartzen, guztiok txikitan izan dugun, danborrero hori barruan, eta barruan daukagun, txikitako oroitzapenak ere, ekartzeko, eguneratzeko, baliogarria izango delakoan, gaude jakina. Esan bezala, eurek izango dute San Sebastian egunean ardura nagusia eta eurei tokatuko zaie Donostiako kaleak, kale pozez eta ilusioz, betetzea. Haurrak danborra joko dute, esan bezala, neurri zehatzekin, ibilbide oso oso mugatuekin, eta euren lana izango da tradizioari eustea. Helduok hain maitatua baldin badugu danborrada da, txikitatik aukera izaten dugulako danborradan parte hartzeko. Tradizioa bihurtzen da hiri honetan, tradizio polita eta txukuna daukagu, eta harrobia lantzea tokatzen zaigu. Horregatik, kate hori ez eteteko, iruditu zaigu haurrei protagonismo hori ematea, ezinbestekoa zala. Eta esan bezala, San Sebastian bereziak izango ditugu. Guztioi dei egiten diegu, San Sebastian berezi hauetan, parte hartzera, ikusle bezala, eta guztiok dakigulako jakina, zeintzuk diren, norbanakoa zaintzeko eta gure komunitatea zaintzeko, hartu beharreko neurri eta neurri eta babes neurri eta zaintza neurri guztiak. Eta horiek errespetatzea tokatuko zaigu, baino, esan bezala, egun handia dela gogorarazteko, hainbat ekintza izango ditugu eta jakina guzti guztioi gonbidatzen zaituztegu, zuen leiho eta balkoietan, Donostiako bandera ere, ezartzera. Bueno, brevemente y como decía, sí me gustaría un poco poner en contexto o explicar qué nos ha llevado a tomar estas decisiones o cómo aterrizamos en estas actividades. Sí veíamos claro que no podíamos celebrar el Día de San Sebastián con el contexto actual, que vivimos, entre otras cosas también porque el Día de San Sebastián, las personas que están trabajando en el ámbito sanitario y en otros ámbitos también, merecen todo nuestro respeto, merecen también todo nuestro agradecimiento y pensamos que también eso es importante y algo a tener en cuenta. Recordaréis que a finales de septiembre el ayuntamiento se reunió con los distintos agentes que ponen y hacen la fiesta en esta ciudad y tomó la decisión de comenzar a organizar las distintas actividades festivas. Pero todas estas estaban condicionadas, como no, a que la situación sanitaria tuviera una evolución u otra. Y es cierto que tristemente la evolución no ha sido la deseada y esto nos ha obligado a tomar ciertas decisiones, sobre todo de adaptación y en algún caso también de suspensión. Aún así, teniendo todo eso en cuenta, habrá elementos que nos recuerden que va a ser el día de San Sebastián. Pero creo que es importante también que quede claro que este año no va a haber izada de la bandera a la Plaza Constitución, tampoco habrá arriada y con mucha pena también no vamos a poder ver esa gran imagen de Alderdi Eder lleno de niños y de niñas tocando el tambor. Aún así, este año sí hemos pensado que era importante intentar salvar lo máximo posible y hemos hecho protagonistas del Día de San Sebastián del año 2022 a los niños y niñas de la ciudad. Su ilusión será nuestra ilusión, ellos tendrán la responsabilidad de llenar las calles de alegría, de hacernos también sentir ese tamborrero que todos hemos sido alguna vez desde pequeños. Y creo que si hoy en día los mayores vivimos y queremos tanto la tamborrada y de forma tan intensa, es porque esta fiesta nos permite desde muy pequeñitos participar en ella. Y creo que seguir esa cadena, seguir esa tradición también era importante, no romper con ella, y también nos toca trabajar la cantera. Por lo tanto, lo que vamos a hacer es darles la opción, y así ha sido, a que toquen la tamborrada. Va a ser una tamborrada infantil segura, con todas las medidas posibles. Desde el departamento de fiestas se va a hacer todo lo posible para que sea un desfile cómodo, en el que todos estén seguros, tanto los que participan como los que estamos disfrutando también del desfile. Y lo que sí os invitamos es a que celebréis, con sus limitaciones también este día de San Sebastián de una forma especial. Todos sabemos cuáles son las medidas que están en vigor para cuidarnos, ya sea nosotros mismos como nuestra comunidad. Y lo dicho, habrá elementos que nos recuerdan que el día de San Sebastián será el 20 de enero y que además sigue siendo un día importante, grande y muy sentido en la ciudad. Eta haur danborradarekin ja hasita eta datu gehiago emanda, haur danborrada urtarrilaren 20an ospatuko dugu, 3.000 haur inguru izango ditugu, hiriko 5 guneetan banatuta, gutxi gora behera denek kilometro eta erdiko ibilbidea egingo dute eta eguerdiko 12etan emango zaio hasiera haur danborradari. Honek guztiak edizio arrunt bateko ehuneko 73a suposatzen du. Partaideen ehuneko 73a. Egun indarrean dauden araudiak errespetatu behar izan ditugu, jakina, horregatik banatu dugu hiria 5 guneetan. Geure muga nagusiena zelako zortziehuneko kupotik ez pasatzea. Izan ere, egun indarrean dagoen dekretuak adierazten du ezin ditugula 800 pertsonatako talde baino handiagoak egin kultur ekitaldi edo jaialdietan. Horregatik hiria 5 gunetan banatzea erabaki genuen. Ezagutzen dituzu egune horiek, Loiolako Erriberak, Bidebieta, Gros, Antigua eta Erdialdea izango dira. Eta ohikoa den moduan, 12etan emango zaio hasiera, San Sebastian martxa joko dute haur guztiek, Donostiako antzinako ereserkia, eta hortik aurrera Basarriegiren ohiko piezak entzungo ditugu, hiriko zonalde desberdinetan. Esan bezala, danborradak taldekatzeko izan dugun irizpidea, gehien bat gertutasuna izan da. Hori, kontuan hartzea uste dut garrantzitsua dela, bakoitzak bere eskola, bere zentroa, bere inguru horretan dauka egoitza eta saiatu gara, bakoitzak gune horretan, bere auzoari, ekarpena egiten. Eta jakina, aurten ere, pertsonaiak dauzkagu, ere zoiko edizio honetan ere, izango ditugu gure pertsonaiak, 19. mendeko, pertsonaia horiek egunera ekartzen dituzten, haurrak izango ditugu desfilatzen eta Mundaiz, eskolakoak dira hauek, eta hauek euren danborradarekin desfilatuko dute. Kasu honetan erdialdean. Danbor nagusia ere izendatu genuen, horixe ikastolakoa, eta hauxe ere erdialdean izango da desfilatzen. Eta berez, ohikoa ere izaten zan, haur danborrada baino lehen, jaialdi antzeko bat egitea, haur danborradaren aurkezpena egitea, Victoria Eugenia antzokian. Hori ere mantenduko dugu eta urtarrilaren 18an, Victoria Eugenia antzokian, danborradako personaiei eta danborrada desberdinei, parte hartzen duten guztiei, edizio hontako domina jarriko zaie. Eta bertan, 18an eguerdiko 12etan ere, guztiak gonbidatzen zaituztegu, baita ere, ikuskizun hori, jarraitzera. Bueno, lo que, como decía, la tamborrada infantil, 20 de enero, en torno a 3.000 niños y niñas, en 5 zonas de la ciudad, haciendo recorridos de en torno a 1,5 kilómetros y dando comienzo a las 12 del mediodía, como suele ser habitual, con la marcha de San Sebastián, el antiguo himno de la ciudad y seguido el resto de melodías, el resto de marchas de Sarriegi, como suele ser habitual. Esto supone en torno al 63% de los participantes de una edición ordinaria o normal. Nuestra premisa para haber dividido la ciudad en 5 zonas ha sido sobre todo el cumplir el decreto en vigor. Como sabéis, tenemos un tope de 800 personas en los eventos culturales al aire libre. En este caso, la tamborrada responde a esa definición y hemos tenido que dividir la ciudad en 5 zonas, que ya las conocéis, que son Riberas de Loyola, Bidebieta, Gros Antiguo y el centro. Recordaros también que este año teníamos personajes de la tamborrada. En el sorteo le tocó al Colegio Mundaiz, desfilarán con su colegio en el centro. También tenemos el tambor mayor de la Ikastola Orixe, que desfilará también en el centro con su Ikastola. Y ambos personajes, todos los protagonistas, tendrán la opción también de ser presentados el 18 de enero en el Victoria Eugenia, en el evento previo que solemos hacer a la tamborrada infantil, donde a los participantes de esta edición se les hará entrega de la medalla de esta edición. Eta, horrekin jarraituz, beste zita bat adierazi dugudan bezala, Udal Txistulari taldearen emanaldia izango da, zita maitatua, tradizioz beteta, Antzoki Zaharrean izango da, Donostiako udaleko, udalbatza aretoan izaten zen ekitaldi hau, baina aforoak mugatuak dauzkagunez eta espazio gehiago lortze aldera, Antzoki Zaharrera trasladatu dugu. Gaur eta bihar Victoria Eugeniako leihatilan egongo da aukera gonbidapenak jasotzeko, edo bestela igandean bertan aforoa geratzen baldin bada Antzoki Zaharreko leihatilan. Eta hemen bai gustatuko litzaidake, detaile txiki bat ere ematea, baina, gogorarazi nahi dizuet, 1922an, zehazki urtarrilaren 20an, lehenengo aldiz jo zuela txistua Isidro Ansorenak, eta Isidro Ansorena ere gogora ekarriko dugu, data hauetan. Otra cita que solemos tener es el concierto previo de la banda municipal de Txistularis. Solía ser habitual que fuera, aquí en el Salón de Plenos, en el Ayuntamiento, pero por temas de aforo, lo hemos trasladado al teatro principal, al Antzoki Zaharra. Irá a través de invitaciones que se van a poder adquirir hoy y mañana en la taquilla del Victoria Eugenia, o si no, hasta completar aforo, y si no se ha llenado ese aforo, el domingo también estarán disponibles en la taquilla del teatro principal. Y comentaba, entre otras cosas, que se celebran 100 años, se cumplen 100 años de que Isidro Ansorena tocara por primera vez el txistu en Donostia, puesto que vino por primera vez y tocó por primera vez en 1922, un 20 de enero y también será motivo de recuerdo y celebración, esa efeméride. Eta, bestalde, aipatu dudan bezala, datekin jarraituz, hiritar merezimenduaren dominak ere izango ditugu eta urrezko danborra. Ohikoa izaten zan, bi ekitaldi izatea, hemen udaletxean, udalbatza aretoan, ekitaldi bakarra egingo dugu, urtarrilaren 19an, iluntzean izango da, Victoria Eugenia antzokian. Bertan banatuko da urrezko danborra, eta bertan banatuko dira hiritar merezimenduaren dominak. Ekitaldi irekia izango da. Bertan izango ditugu ordezkari politikoak, gizarte eragileak, baino herritarrei eta, pertsona guztiei zabaldutako ekitaldia izango da. Gaurtik aurrera donostiakultura.eus web orrialdean eta Victoria Eugeniako leihatilan gonbidapenak jasotzeko aukera izango duzue. Solía ser habitual, que en estas fechas también celebráramos dos eventos muy, muy queridos por todos, la entrega de las medallas al mérito ciudadano y también el tambor de oro. Y no hemos querido perder la costumbre este año. Pensábamos también que era importante premiar a todas las personas que a lo largo del año, de forma altruista, hacen ciudad, hacen comunidad. Y en este caso, dadas las circunstancias, hemos decidido juntar ambos eventos en uno único. El 19 de enero, en el Victoria Eugenia haremos entrega tanto del Tambor de Oro como de las medallas al mérito ciudadano. Será un evento abierto en el que se van a poder recoger invitaciones. Se podrán recoger invitaciones en la web de donostiacultura.eus y también en la propia ventanilla, la taquilla del Teatro Victoria Eugenia. Eta ja amaitzeko, eta nik kontatzeko daukadan azkeneko apuntea, <clears throat> gogoratuko duzue aurreko urtean, gu ere bai ekimena jarri genuela martxan. Aurreko urtean edizio berezia ere izan genuen, bueno, ediziorik ez genuen egin, beste modu batean ospatu genuen San Sebastian eguna, baina donostiar guztiak deitu genituen balkoia apaintzera, askok eta askok bandera eskuratu zuten, beste batzuk erosi egin zuten, aurten ere, gonbidatzen ditugu, euren balkoi, leihoetan, terrazetan, nahi duten lekuan, hiriko bandera, hiriko sinboloa den, eta hain maitatua daukagun, sinbolo hori, berriz ere, erakustea. Uste dut aurreko urteak, irudi politak utzi zizkigula, eta ea aurten ere, horrelako irudi zoragarriak aurkitzen ditugun hirian urtarrilaren 20ean. Bueno, para terminar, como decía, <clears throat> recordaréis que el pasado año, no tuvimos edición de la tamborrada y una de las grandes actividades o una de las principales acciones que se organizó fue el reparto de banderas y también el animar a colocar la bandera en las fachadas, en las ventanas, en los balcones de la ciudad. Y este año también, hacemos un llamamiento a todos y todas las vecinas y vecinos de la ciudad para que se animen y también decoren sus balcones. Creo que la edición anterior, el año pasado, logramos unas imágenes preciosas de la ciudad, con la ciudad engalanada de azul y blanco, y creo que este año también, bueno, sería bonito también encontrarnos la ciudad vestida de azul y blanco el 20 de enero. Eta hauxe zan nik kontatzeko neukana, eta hemendik aurrera galdera edo zalantzarik baldin badaukazue, zuena da hitza. Sí, Jon, entiendo que se suspende incluso el acto de Izada y Arriada con el alcalde, ¿no? Eso tampoco ni siquiera va a haber como fue el año pasado, eso tampoco se va a celebrar. Eso es, no, sí. Así no va a ser así. Ondeará la bandera de la ciudad de la Plaza Constitución como es habitual, puesto que es el día de San Sebastián, pero no habrá ni izada ni arriada. No ondeará tampoco a las 12 de la noche. Es decir, no se va a colocar a las 12 de la noche, pero ondeará, por supuesto. Vale, y otra que me gustaría saber, ¿cómo va a ser el encuentro de las distintas tamborradas al lugar desde el que van a salir? Bueno, en este caso O llegan a -5, no sé. A ver, en este caso, desde el departamento de fiestas sí se ha preparado un protocolo para cada tamborrada, para cada compañía. Al final, muchas tienen, en la zona donde van a tocar, muchas están muy cerca de su colegio o de su centro, por lo tanto, muchas llegarán a su centro y lo único que van a tener que hacer es salir andando de su centro para llegar a su propia zona, y otras, como suele ser habitual, como en una edición ordinaria, es decir, suelen venir en autobús, se bajan del autobús y forman la compañía. Pues en este caso también las que se tienen que trasladar en autobús, irán en autobús y luego andando y formarán. Pero bueno, por lo general es trasladar lo que se hace aquí a los distintos barrios. Badakigu zenbat banaketa bost zonatan bakoitzan zenbat konpainia izango dien? Bai. Bai, uste dut dosierra banatu zaizuela, ez? Baina hor badauzkazue, banan-banan, bueno, Loiolako Erriberetatik, hasten baldin gara, 600 haur inguru izango ditugu. En Riberas de Loyola, 600 niños y niñas. En el Antiguo, otros 600 niños y niñas. En Bidebieta tendremos 425, 425. Erdialdean, 790 izango ditugu, 790 en la zona centro. Y en Gros serán 550, 550, Gros, Uliako, inguru horretan. Kasu honetan, gure planteamendua bazan goiza eta arratsaldea aprobetxatzea. Zergatik, esan bezala, zortziehuneko tarte hori ezin dugu gainditu. Orduan, kasu baten, imaginatu, danborrada guztiek, haur danborrada guztiek baiezkoa ematen baldin baziguten, ezinezkoa zan, zortzirehunetik ez pasatzea. Gainditu egiten genuela kasuistika guztietan. Orduan, zona batzuetan arratsaldeko aukera ere zabaldu genuen, beste kupo bat berriz ere betetzeko. Baina kasu honetan ez direnez izan, haur danborrada guztien, danborrada guztiek ez dutenez baiezkorik eman, aukera izan dugu goizez bakarrik antolatzeko. <clears throat> Ez ba, nola dagoen danbor nagusiaren ekitaldia, bai, da, nola izango dan, ze teorikamente ez da zer ez da etorriko, orduan ez dakit irudiak izango diren, o... Bueno, uste dut atzo edo azkeneko ordutan izan dugun berria horixe izan dala. Hiri honetan tradizioz, alkateak herri guztiaren izenean, saridunari, izan pertsona edo erakundeari, danborra eman dio, beti izan da hirian, beti izan da, udalbatza areto honetan. Gustatuko litzaiguke ere, edizio honetan hala izatea, baina ez da posible izan. Kasu honetan Esther Ferrer bera ez dalako Donostiara etorriko, Parisen geldituko da, baina, ekitaldi hori edo entregatze hori, danborra emate hori, Parisen, gauzatuko da. Eta pentsatzen dut, horren irudi batzuk ere, ikusiko ditugula urtarrilaren 19ko ekitaldi horretan. Tradizioari eutsiko diogu. Sí, yo también le quería preguntar al respecto. ¿Cómo responderá el concejal ante las críticas que han despertado el viaje del alcalde y de una amplia corporación a París para entregar directamente el tambor de oro? Bueno, hay dos cuestiones. Bueno, en primer lugar, como ya decía, es tradición en la ciudad que el alcalde, en nombre de todo el pueblo, entregue el tambor de oro al premiado, al premiada, a la entidad o a la persona en este caso. Nos hubiera gustado que esto también en esta edición del año 2022 hubiera sido aquí, en Donostia. No ha sido posible, pero vamos a mantener esa tradición y se hará esa entrega en París, como ya se ha dado a conocer. Y yo no hablaría de una amplia delegación, hablaría del representante de toda la ciudad, que en este caso es el alcalde, y hablaría también de Edurne Ormazábal, que es la directora del Centro Internacional de Cultura Contemporánea de esta ciudad de Tabakalera, quien mantiene una estrecha relación con Esther Ferrer, puesto que recordaréis que en el año 2019 Esther Ferrer, su última gran exposición la realizó en Tabakalera, la de los números primos. Y si tenéis interés en la obra de Esther Ferrer también, os recuerdo que actualmente en San Telmo Museoa, en la exposición Baginen Bagera, Emakume Artistak, también podéis encontrar dos obras de ella. ¿Solo van ellos dos, el alcalde y Edurne Ormazábal? En principio sí. Bueno, en principio y en final. Vale, porque se habían publicado otras cosas, así que si me he pasado, pues lo siento, pero por las primeras informaciones que salieron ayer. ¿Cómo se va a hacer el acto en cuanto a la entrega del tambor de oro en el Victoria Eugenia? ¿Qué se va a pasar? ¿Un vídeo de la entrega o va a haber una intervención online en directo? ¿O cómo va a ir? Bueno, en principio lo que vamos a ver en el Victoria Eugenia <clears throat> van a ser los dos actos fusionados, ¿eh? Como he dicho, tanto la entrega de las medallas al mérito ciudadano como la del tambor de oro solían ser dos eventos separados. Una se realizaba el 19 de enero, a la noche, al anochecer, por la tarde. La otra, el tambor de oro, se realizaba el 20 de enero y en este caso, puesto que tenemos una edición del Día de San Sebastián especial, pues también pensábamos que juntar todo el mismo día era lo más adecuado. Por lo tanto, lo que vamos a ver es un acto doble en el que se va a hacer la entrega del tambor de oro y de las medallas al mérito. Las medallas al mérito van a estar in situ, van a estar en el propio Teatro Victoria Eugenia, porque todas han confirmado su asistencia. En el caso del tambor de oro, del artista Esther Ferrer, ha manifestado que no se va a acercar a la ciudad por recomendación de su médico, se quedará en París y, como ya se ha dado a conocer, el alcalde irá junto con Edurne Ormazábal a París y le hará la entrega. Lo más normal será que se cojan unos recursos audiovisuales de ese evento y que el propio 19, podamos ver todos en diferido cómo ha sido esa entrega, y me imagino que también irá acompañado de unas palabras de la propia Esther, que creo que es a lo que todos nos interesa oír, ¿no? Puesto que está dando entrevistas bastante interesantes y divertidas también. Barkatu, beste gai batzuekin jarraitu aurretik, Bai. Daukagu honen inguruko beste gai bat, Irutxuloko hitzatik, galdetu nahi dute atzo nola Marisol Garmendiak, eskatu zuen bozeramaileen premiazko bilera bat, eta hori egin den edo noiz egingo den? Bilera izan da, goizeko 9:00 izan da, eta nik dakidala, amaitu egin da baita ere. Eta oraintxe bertan eman dizkizudan azalpen guztiak partekatu dira. Jon, aurten ez da banderarik banatuko, iaz bezala? Ez, ez aurreko urtean gogoratuko duzue 10.000 bandera banatu genituela, herritarren artean. Aurten uste dugu, dagoeneko badaudela bandera horiek, jendeak ere eskuratu zituen, propioak, eta pentsatzen dugu, aurreko urtekoa izan zala, eta aurtengoa beste testuinguru bati erantzuten diola. Bai. Ba, eskerrik asko guztioi. Ez al duzu ondo pasatzen, Ester irakurtzen, ba, listo. Transgresorea da, aizu, nik gustatzen zait.